Maiatzaren 10ean epaiketa. Bi urte pasa direnean, 18 herritarrek tiketa informatibo lanetan aritzeagatik epaituak izango ditu. Epaiketako eskaerak bakoitzari 3 urte 9 hilabeteko kartzela zigorra eta 6.000 euroko isuna. Guztira, 72 urteko kartzela zigorra eta 18.000 euroko isuna, 18 auziperatuen artean. Zelan da posible kendu den salaketa bat aitzakietzat hartuta, polizia autonomikoak lehenengo eta fiskala gero, 18 pertsonari orokorrean, inolako zehaztasunik barik, delitu bat ere bere gradu gorenean inputatzea. Ze interes dago atzean? Interes politikorik eskutatzen da, azken urteetan grabako piketen kontrako errepresioaren gorakadan.